lehen egia da, eta deitu dugu abisua, edo alerta ere bai, baina ez diogu kolorerik jarri. Denetan zailena edo txarrena txungoena zein da? Alerta... Alarma gorria. Alarma, alerta ez, alarma. Alarma. Ez que, da, kolorea eta hitza be bai. Ah, vale. Abisu abisua, horia, bai, edo? alerta laranja, Bai. alarma gorria. Alarma gorria. Alarma beltza gorria. existitzen da? Eh? Alarma beltza existitzen da? Ez. Gaur piztuko Nik dugu badaukat, alarma bai? beltza, ze hau da, jaun Andreok, zurinera momentua! Zorri nerekin. Begira, eserizu hemen onintze, hemen ni. Begiru, ekarri ditut gauza pila bat zuek erabiltzen dituzuenak, zer dira hauek? Hauek. Hau zer da? Baina nola ekarri dituzu, hola? Esan diet ekartzeko, eguraldiko gauzak. Bueno, bai, temperatura neurtzeko. Bai, hau zer da? Satisfyerra nantza bauka? Gauza bera? Berdina? Bai. Temperatura neurtzeko? Bai. Kasi igual galerak ingo izkizuto beto. Bai, dana Ez dauka temperatura, grazia ordua handiarik eta- hori aipatzeak. Onintze, gauza asko erantzun dituzu ja, baina adibidez, beti egiten dudan galdera. Ze kotxe daukazu? Kristal beltza dauzkan, Esan dezaket kolorea, azkenean Bai, kolorea. kolorea izatez beltza, baina nik uste dut dau hain zikin. Hain zikin, orain Dago ez dakit grisa bezala. Bai, bai, Kristalak beltza dauzka? ez, Osea, kotxea ez erabiltzen lardaskan egiteko barruan. ez. Baina gaztetan izan zen un kotxerikola kristal beltzak zituen nahikola lardaskan egiteko? Ez. Inoiz! Supertxintxoa izan zara kotxean Ez, ezin baina, egin. ez A ber, dituki olako kotxerik. Vale, adibidez badakit ze eguraldi ez zaizun gustatzen esan duzulako, baina adibidez, zer dezu nahiago, neguan eguzkia, ala udako egun bero batean trumoia eta zaparra da. Udako egun batean trumoia eta zaparradak. Bai, nahiago? Usaina eta soinua eta oso polita da. Lurru zain hori. Bai. Vale. Adibidez, sexurako. Ez que beti voltatzen naiz gai berdinera. Bai, bai. Hori ez dira? Sexura- Bai, bota. Baina da oso erresa. Sexurako, kanpoan hotza eta euria, ala udako egun bero bat. Udako egun bero bat. Benetan? Nik beti beroa, bai. Ai, nik hotza nahiago dut. Zuk zat esaten zu juju. Girotzeagatik, bizka. Ja, bai. Barkatu. Vale, Zerbait adibidez. freskoa edan eta listo. Ja, egia da, bai. Hidratatzeko pixka batean da, jazta. Bai. Zer dezu nahiago, ondartza ala mendia? Horrez nuke aukeratuko. Biak. Bueno, aukeratzekotan mendia. Mendia, Udan, baina mendia. bale. Egia da, haize asko egiten duen herrietan jendea pizza egin duten dela. Agian bai. Bai. Ez? Ni behin egon nintzen tarifan. Eta Justo bueltau nahi zinen zehaztu. horrela, ez? Eta bueltatu Bai. nintzen, bai. Pixka bat, bai. Ja. Bai, iten du zerbait buruan Bai. kortu zurkitu bat. Esaidazu plan bat eguraldi txarra dagoenerako, eta ez esan tabernara joan, porque askotan gurasok ez digute uste. Bueno, batxan gelitu, musika jarri eta... Eta... Eta etxetik atera nahi bada, etxetik ze egiten atera dut, nahi. adibidez. Esan dezu Euskal Herrian, ez digula asko eragiten, ze, bueno, animatzen garela, Bai, ondo irtetera. jantzi eta ibiltzera joan, bai, ez? Ez? Vale. Aspergarria ibiltzera joatea. Ja. Ez que paseatzea pixkat igual Ja, paseatzea, jubilatuen ja. kontua da, baina... Ba, igual dantzara atera, baina taberna barruan izan behar du, edo lokalean, baina ez da erresa. Badago, kantaren bat asko gustatzen zaizuna, igual etxean jartzen dezula, bakarri zaudenean, baina aitortzeak lotxa ematen dizuna. Engo da baten bat. Britney Spears ez horrela. Ez zerrez? Zer entzuten duzu etxean? Apur bat denetik. Bai? Bai, era batera entzuten dut. Bai. Zerekin Eta gelditu gero zara? adibidez Silvio Rodríguez bebai, nik badakot nire alde bebai aspergarria nahi baduzu, ez da? Baina hori ez bai. da aspergarria, hori da romantikoa Bai. eta goxua. Hori Tu da. zerekin gelditu zara zure bizitzaren momenturen batean zur eta lur? Nire umea jaio zanean. Bai, Bai. ze polita. Nolakoa izan zen. Polita. Bai. Espero zenun bezalakoa zen? Momentua, bera, obea. Hobea, bai. Ze polita. Duela zenbat. 7 urte eta piko, bai. Ja, 7 urte urte dauzka, ditu. bai. Ze polita. Bai. Onintzezuk pijamarekin lo egiten dezu? Bai. Nolakoa da zure pijama? Neguan adibidez. Ba, neguko pijama... Franelazkoitakoa? Hainbestera, ez naiz iristen puntu horretaraino, Oztuine, baina Nola utzi duzun magia? ez da bat ere sexia. Ez da, Nire pijama, dibujitoak ditu. Uda iristen danean beste gauza da, baina neguan... Udan sexiagoak gara. Bai. Egia da. Egia da lainoek gauza asko kontatzen dituztela. Bai. Adibidez?
Bueno, kontatzen dute momentu horretan zer nolako zetasuna eta temperatura daukagun sortu diren geruza horretan, eta horrek ere eman aldigu ideia datozen minutuetan, orduetan, ze guraldi etorriko dan. Eta gainera oso politak dira askotan, hemen batez ere goaizea daukagunean, horrelako odei, lentikularrak deitzen direnak sortzen dira, eta oso politak dira, zerua oso polita da. Euskal Herrian dauzkagu... Ni batzutan jolas egiten dut, laino baten forma zeinena dan asmatzen, hori askotan. Ez da inbesterako izan ez, txintxoa izan naiz. Sexu galdera kenduta, beste guztia, baina ez dizkiazu erantzun, gero kameriona erantzun guztiazu. Eskerrik asko nintzen! Bastante txintxo portatu zara, eseri lasai. Ba, utzi horre badezu.